gaurko hitzaldiaren gaia da Arrasateko esperientzia kooperatiboari buruz. Pixka bat, gaur antolatu diren jardunaldiak dira tokiko garapena, bertoko ekonomia, nola eraiki eta bar, eta hortik abiatuta Arrasateko esperientziak zer ekarpen egin dituen. Normalean, Arrasateko esperientzia kooperatiboa hitz egiten denean, kanpo ikerlariek eta erabiltzen duten fokoa beti izaten da enpresa ereduan jartzea fokoarena, ez? Zer nolako enpresa egiteko beste modu batean. Gaur beste begirada batetik, nahi dugu gaiari hurbildu, pixka bat abia puntuan zeuden hainbat bulkada edo motivazio kontuan hartuta. Batetik, kooperatibismoa bera lurraldeak dituen hainbat erronkei erantzuteko bitarteko edo mugimendu interesgarri bezala. Bata erronka ekonomikoei, eta nolabait ere badela berton alternatiba ekonomiko sendo bat sortzeko aukera, kooperatibismoarena, eta kasu honetan Arrasateko esperientzia kooperatiboan gainera egon dela inpaktuzko edo sendoa den esperientzia ekonomiko bat sortzeko autua. Industria, eta ez da erraza, sektore industrialean, industria, finantza, konsumoa, unibertsitatea, hainbat gai hartu eta tokian, lekuan lekuko, alternatiba bat edukitzearena. Bigarren ikuspuntu garrantzitsua, ziurrenik, eta hori bai lotzen daia enpresa ulertzeko moduarekin, bertoko langileek, bertoko pertsonek, herritarrek jabetza duten erakundeak eta enpresak sortzearen ideia. Gaur egun, mundu globalizatuan, nahiko garbia da nazioarteko erakunde, bai ekonomiko, bai politikoek zer eragin daukaten gure bizimoduan, gaur hartzen diren erabakiak zuzenean eragiten digutela guri, eta norabide horretan oso interesantea dela egitura propioak edukitzea lurraldeetan. Norabide horretan, kooperatibismoak, eta kasu honetan Arrasateko esperientzia kooperatiboak, alternatiba praktiko bat eskaintzen da bala, inpaktuzkoa, eta garrantzizkoa aurrera begira lurraldean sortzen diren beharrei erantzuteko. Bi foko horietatik begiratu, hurbilduko gara kooperatibismoari gaurko gunean. Eta gero bai mezu bat, ziurrenik, kooperatibismoak ere ze garrantzi izan duen gizarteko hainbat kezka erronkei begira, oieri erantzuterako orduan alternatibak sustatzerakoan. Pixka bat, horren adibide garbia izan daiteke, intzindari izan direla ere bai, enpresa esparruan euskararen normalizazioa erabiltzerako orduan estrategiak sustatzeko. Orduan modu horretan be lurraldeari begira badela mugimendu bat ekarpenak egin ditzakena, eta ziurrenik daukan altxorrik ederrena. Aurrera begira, hortan sakonduz, lortu dezakegula mugimendu kooperatibo jator bat, interesgarri bat, eta aldi berean lurraldearentzat bertoko alternatiba jator bat edukitzeko aukera.